askotan gertatzen da bezala, politologoak etortzen gea gero, bueno, juristek beraien botata gero, politologoak etortzen gea, juristek esan dago guztia, ba, pikutara botatzea, ezta? Tankaz gora jartzea. Eta neurri batean hori izango da berriz ere, nire patua eta nire lan, ezta? Politikatik zuzenbideak jartzen dizkigun batez ere mugak, eta besteen ereduak, eta beste begira egon beharrak, eta bar, ba, horiek kolokan jartzea. Nik somatu duana, bai liburuan, baita ere, orain arteko azalpenetan, somatu duanen gauza izan da, asko errepikatu dela aditz bat, iruditeria zarrean oso ondo kokatu dana, baina nire ikuspegitik etorkizuneko iruditerian baztertu beharko genukena. Eta aditz hori lortu da. Lortu, ingo bagenu audioaren azerketa bat, lortu aditza atera zaigu goizean zehar ez dakizte bat aldiz. Estatua lortu, independentzia lortu, independentistak lortu, lurraldetasuna lortu. Nire ikuspegitik estatuaren inguruko reflexioa gaur egun eman beharko luke beste begirada bat. Estatua bera, Euskal Estatua bera, mobilizazio prozesu bat dezela ikusi beharko genuk. Nik uste horrek ematen ditula aukera askoz ere aberatsagoak egiteko. Ez gauzak lortzeko, baizik eta gauzak egiteko. Eta batez ere egiteko orain, hemendik aurrera, eta orain arte egin direnak ere aintzat hartzeko, baloratzeko eta askotan txalotzeko, beste batutan aita ere kritikatzeko. Baina baloratzeko eta kontutan hartzeko orain arte egindakoak ere hor daudela. Eta hortaz, egoera ez dela estatua bai ala ez, orain ez daukagu Euskal Estaturik eta bihar akaso izango dugula Euskal Estatu bat, baizik eta estatu gintzan ari garela egunero. Estatua egiten ari gara egunero. Estatua eraikitzen ari gana egunero. Edo deseraikitzen. Bertekin biltzen garenean, bilera horrek deseraiki egiten du Euskal Estatua. Euskal Estatu gintzan atzera egiten dugu bertekin biltzen garenean. Euskal Estatu gintzan atzera egiten dugu haurtzain egiten gaztelera eta euskera pare-parean jartzen bali batean. Euskal Estatu gintzan aurrera egiten dugu, erabakitzen bali badugu, murrizketarik ez dugu aplikatuko, edo erabakitzen bali badugu, soldata guztiak ordainduko ditula Euskal Erakunde batek. Perspektiba hori nik uste oso importantea dela, kontutan hartzea, ze bestela beti ari gara orain arte bezala estrategiak pentsatzen zeo zer lortzeko, etorkizunean dagoen zerbait lortzeko. Eta horrek berdin balio du estatuarentzako, berdin balio du nire ikuspegitik lurraldetasunarentzako, berdin balio du independentistak lortzeko lan horretan. Osa, gintzari emango niokenik garrantzia, ekintza kolektiboari. Hortaz, estatua, Euskal Estatua, ekintza kolektibo bezala ulertuko nuke. Hor, noski, estatu gintza, oroar estatu gintza bezala definitzen dugun horretan, bereiztu baitezke hiru prozesu pixkat ikuspegi zehatzago batetik. Lehen Florenek aipatu ditu. Herri gintza, nazio gintza eta estatu eraikuntza edo estatu gintza zentzu ertzian ulertuta. Hor ikusten dituzue zentzu diran, gutxi asko gintza bakoitzak dituen ezaugarriak. Demos gintza edo herri eraikuntza edo herri gintza hori Euskal Herritartasunaren osaketa, herrimendikazio eta politika publiko barneratzailean bitartez, Euskal Estatu eraikuntza gehiago estatus juridiko politikoari lotuta, eta nazio eraikuntza historia jakin batean osaketa eta ondare kulturalaren errekuperazioa eta garapena. Gintza hori guztiak ez dira etorkizunean egin beharrekoak edo gaur egin beharrekoak, dira jarraipen historiko baten baitan kokatzen diren urratsak. Horrez ere esan nahi du, ba, hoiek gintza hoiek guztiak orain arte ere egin direla. Eta egin direla kanpotik eta barrutik. Egin direla Euskal Erakundeetatik eta Euskal Erakundeetik kanpo. Azken, nahi balen badezue kokatzeko, azken 40 urtetan. Horregatik, estatu gintza hortan, jente braba la Errenteria, hor egonda, eta jente braba la Errenteria eri gabe, ezan Euskal Estatu gintza hortan aurrera pausurik emango. Baina jente tranquila la de Ajuriane eri gabe, tranquila, eskate, eufemismo bat gotatzea arren, tranquila la de Ajuriane eri gabe, seguronik Estatu gintza hortan ezan aurrera egin. Eta nik uste hori, nolabait, askotan aipatzen da gaur egun errelato historikoaren beharra, eta errelato partekatuen beharra. Nik uste gai hori importantea dela, batez ere estatu gintza hortan sinisten bali madugu. Euskal Erakundeak badaude,
Eta euskal esaten duanean ez eta esaten bakarrik autonomia erkidegokoa, ze badakit hor gaizkak, seguru ni ja muturraia, ja okerra duela, ajurianea aipatu dudala. Ze hor beste hipotesi batzuk ere badaude, baina nire ikuspegitik foru erkidegoaren instituzionalizazioa ezin da ulertu jente brabala de renteriari gabe eta jente tranquilala de ajurianiari gabe. Ze resistentzia bezala eta gotorleku bezala sortzen da foru erkidegoa instituzio nafar bezala bere garaian, eta Delburgoren lanak gai horretan oso nabarmenak dira. Da, resistentziako lubaki gotorreku bat Espainia sortzen duna Euskal Herriari oztopo bat jartzeko. Horregatik nik uste etor, paradigma berberian kokatuko liatekelearen nafar erakunde. Perspektiba hortan, independentzia materiala eta independentzia formala bereiztuko nituzkenik. Ez horren beste agian zelaik aipatu duen ikuspegitik. Ikuspegik agian politologikoago batetik bereiztuko nituzkenik. Independentzia materiala aipatzen dugunean, kontu izango litzateke euskal denaren eta euskal dena aldatuz dua historian zehar. Okendo euskal zan, baina euskal okendo hori kokatuta zeon artikulazio jakin batean, Espainiar arrainuaren artikulazioan. Eta euskal da argala, eta euskal hori ere beste artikulazio batetan kokatuta dago. Euskal dena aldatzen ari da etengabean. Hor dago borroka hegemonikoaren muina. Nola betetzen dugun euskal hori? Ze edukiekin betetzen dugu euskal hori? Hori aldatzen ari da. Baina momentu honetan, momentu historiko honetan, euskal den hori, guk euskal den hori definitu nahi dugun bezala, ezkertiarra, ekologista, ez dakiz erbakin hor, bakin hor, euskal den hori trinkotzea eta trinkotze etengabea izango litzateke estatu gintza materialaren ideia. Eta trinkotzea arlo guztietan, sozialean, politikoan, sozioekonomikoan, pixkat zelaik aipatu duen ikuspegi horretatik. Independentzia formala horretik pixka bat beriztu egingo nukene, independentzia formalaren ideia zelaik aipatu duen eskema horretatik. Berak, parekatu independentzia formala, bueno, sezesioa aldarriko batekin, edo soberania deklarazio batekin, independentzia deklarazio batekin, gero nazio batuak, aragoaz, gure txostenekin, kaso, eta bueno, harrera egiten digute, ez gaztakin gertatu zen bezala, estrangi sartu ziala gaztaan ustea. Hori, bai, bada, independentzia formal bat. Baina independentzia formalak jartzen ditut hor irudi horretan zergatik. Ba, azken finean independentzia formalaren ideia hori izango litzateke, materialki trinkotze, euskaldenaren trinkotze hori, edo horrek, kristalizazio uneak ditu, egituratze uneak ditu. Eta kristalizazio une edo egitura horiek ez dira soil-soilik formalki euskal estatu independiente onu dagoen euskal estatu independiente hortan islatzen. Horrez ere esan nahi du. Ba, neurri batean, hau alde batera utziko dut, gero, ja, aterako da ez da bai da, zer bestela gehiagin luzatuko naiz. Kristalizatze edo egituratze guneak, azken finean suposatzen du, dagoeneko existitzen diren sare horiek, trinkotzen ari diren sare horiek, bai arlo sozioekonomikoan, arlo sindikalean, arlo simboliko, kultural, linguistiko horietan, une batzutan juridiko-politikoki kristalizatu egiten dira. Zentzu horretan, autonomia erkidegoa kristalizatze une bada. Zentzu horretan, autonomia erkidegoa independentzia formal horren adirazpen bada. Foru erkidegoa independentzia formal horren adirazpen bada. Iparraldean sortuko balitz egiturak eta propio, juridiko-politiko propioa, horrek suposatuko luke independentzia formalaren kristalizatze edo egituratze une bat sortu da. Horrek ze eztabaidan kokatzen gaitu, ohiko eztabaidan. Azken finean hau da, politologoek egiten dituzten olako eskema teoriko oso ederrak, azkenean betiko eztabaidara etortzeko. Kristalizatze hori, independentzia formala gola definituta, kristalizatze egituratze hori onartuko genuke modu asimetrikoan, euskal trinkotze juridiko formal hori onartuko genuke modu formal asimetrikoan, hots, autonomia erkidegoan estatu independente bat sortzen da eredu esfaliar nazioarteko mailan, besteetan sortu gabe. Jakinda, referentziatasun estatal hori hiru provintzietako, orain hiru provintzietako osatzen duten referentzia estatal horrek suposatuko lukela beste euskal lurraldetarako trinkotze hortan sakontzeko tresna izugarri ona, bai edo ez. Ze punturaino gure iruditerian, gure mapa mentalean daukagun sartuta marrazki bat, koloretsua, beste koloreen artean, Pankorbo, Kastejon eta Baiona, eta hor mugetan polizia bat bakoitzian.
Eta iruditeri horrek ze kalte egiten du neurri batean. Hor, gaur egungo arlo politologikoa batez ere Saskia Sassen eta bestelako autoreek esaten digutena, eta mihiztaketa hauetan, gaur egungo mihiztaketa ensamblaje berri hauetan, lurraldea, autoridadea, eskubideak, gehiago pentsatu behar dela beste modu batean. Eta da, lurralde esparru batzuetan badaude sareak, ikuspegi linguistiko, kultura, sozioekonomiko, hainbat, eta hoiek bata besteren gainean osatzen dira. Eta hoiek leku batzuetan trinkotu egiten dira aski, hoiei kristalizazio juridiko bat ematen. Agian, gertariteke momentu honetan, Euskal Estatu formal horren, zelairen ikuspegitik, erakusten duen kristalizatze hori posibilizatea bakar-bakarrik hiru probintzietan. Noski, prozedura demokratikoak izan behar direla. Horri uko egingo diogu, dazu zen bost, tamar urtetan, denak batera joateko teorian. Azken finean, hori da betiko galdera, Euskal Estatuari dagokionean, hori da betiko galdera, baina nire ikuspegitik gaur egungo egoera politikoak eta globalizazio ulertzeko moduak aukerak ematen ditu beste modu batean ulertzeko. Euskal Estatu gintza beti ere, ez lortzea Euskal Estatu baizik eta Euskal Estatu gintza. Eta amaitzeko, hori ekintza kolektiboaren inguruan nola islatzen da. Estatua, estatu gintza, ekintza kolektibo bada. Mobilizazio mota bada. Zeintzuk dira hor pizten diren edo piztu beharreko mekanismoak. Edo nola piztu beharko lirateke, ja praktikan, ekintza kolektiboari begira. Nola piztu beharko lirateke estatu gintza hortan aurrera jotzeko mekanismoak. Mekanismo horiek batzuk eragileen esku daude, beste batzuk dira, batzuk ezagutze dituzte, sakon aztertu dituzte mekanismo horiek. Batzuk dira, modu sorpresiboan agertzen zaizkiguna, gertaera, gertakizun politikoak dira, sozioekonomikoak dira, besteak eta besteak. Gino ketzekien alako krisi ekonomikorik etorriko zenik. Baina krisi ekonomikorrek, honek, definitu du eliteen interesen kaltetzea Katalunian eta irainen babateko ezarpena Katalunian. Elite batzu Katalunian ikusi dute, egoera ekonomiko honetan, beraien elite interesek ez daukatera etorkizunik Espainia barruan. Eta hori klabea da. Gaur egungo prozesoek usteko ulertzeko Katalunia. Irainen bapateko ezarpena, gertaera batek krisi ekonomikoak eta horrek ondorioak Renfeko trenetan ez da inbertitzen, Bartzelona inguru hortan, sortzen du iraina jendearen artean, eta jende horrek esaten du baina, nola da posible ez inbertitza nire trenetan egunero hartu behar deten trenetan, Renfeko tren horretan. Osa, horiek adibidez izango liateke bi mekanismo, estatu gintzan aurrera jotzeko aukera ematen dutela. Eta nire ikuspegitik horiek ez daude, eta bueno, ja, botatzen dio txoliri bizkaia ez tabaidarako amua. Ez daude analisi arrazionalen menpe, edo analisi identitarioen menpe, ni ala sentitzen naiz, bestelako sentitzen naiz. Nik uste, bestelako mekanismo bota bat zaudirela. Desertzioa azken finean da prozesua, zuk estatu gintzan fidelidade aldaketa bat lortu beharrezu. Desertzio bat lortu behar da prozesu bezala. Desertzio hori nolatan eta zergatik eta ze mekanismoen arabera, hor daude batzu. Desertifikazioa ze izango litzateke? Oso gauza sinplea. Zertifikatzea da zuk onartzea autoridade batek daukat gailentasuna. Desertifikatzea da esatea, nik ez ez beteko, bertek agintzen duena gore hezkuntza sistemarako. Nik desertifikatu egingo dut estatutik datorren erabaki oro. Nik desertifikatu egingo dut arlo sozioekonomikoan, diputazioan aplikatu nahi duten erabaki hau. Eta mekanismo hori adibidez zure esku dago. Zure esku dago. Hori bada, neurri batean, desobedientzia soberanistaren bidetik, gero beste garai batean landutako eredua. Beste hauek, agian, ez daude horren beste zure esku. Baina posible da, diskursiboki, horiek lantzea. Kontua da, guk Euskal Herrian, Euskal Herriko eliteentzako interesak kaltetuta daude Espainiatik kanpo egonda, edo Frantziatik kanpo egonda, edo alderantziz? Ze elite. Elite universitarioak, klabeak dira, zirrek askotan ipatzen digu. Elite universitarioak gaur egon UPV, NUMNA, beste eta bestea, onura edo kaltea izango lukete Espainiatik kanpo. Elite ekonomikoak. Hori, aztertu beharreko kontua da. Nola definitzen dinen elite horiek, eta nola piztu kalte hori hortik kanpo. Horrek ez du esan nahi, sindikatuek apaldu behar dituztenik beraien rebendikazioak, ze beldur haundiena elite horiena hori xe da. Hemen sortzen badago Euskal Estatu bat, indarrarremana, hemen ez datoz UGT eta Komisiones laguntzea, edo batez ere UGT eta Komisiones okonartutako legedia ez da hemen aplikatuko. Hortaz, eta hori arazoa da, arazoa komilien artean, gure abantaila bada, baina arazoa bilakatzen da, mekanismoa hauen arazoa.
polarizazioa, goizean eratera da, polarizazio argaz horiek ikuspegi diskursibo batetik oso importanteak dira. Nun jartzen dan, nun jartzen dian polarizazioaren muturrak, zer da, zeintzuk diagu eta zeintzuk besteak. Euskal Estatua versus Espainia versus Frantzia. Polarizazio ardatz horiek sendotu egin behar dira etengabean erakutsi behar da. Eguneroko lan horretan erakutsi beharko litzateke. Eta aginte eraikuntza azkenian. Estatu gintzak suposatzen du apurka-apurka ari zarela zure estatu aginte hori eraikitzen. Hor, eraikuntza horretan erikuspegitik mekanismo askoa dobe eta asko lan duet ezke, baina bi badira nik uste da azpimarratzekoak. Bat, berrikuntza taktikoa. Eraikuntza horrek suposatzen du beste baten deseraikuntza. Eta beste baten deseraikuntzak suposatzen du estatukoaren aldaketa. Eta estatukoaren aldaketak suposatzen du segurtasuneza inzertidunbrea sortu behar dezula sistemaren baita. Eta hori bakarrik piztu daiteke berrikuntzarekin. Berrikuntza taktikoak, protesta moduetan, berrikuntza diskursiboak, soberanismo hitza, ategertzen da momentu jakin batean, eta sistemak ez dakin nola erantzun. Hoi da berrikuntza bat. Erabakitzeko eskubidea sortzen da, eta erabakitzeko eskubidea, eta nola erantzun erabakitzeko eskubidea. Zer da, hau da, betik autodeterminazioa da, edo ez da. Ez da, eta hau baino bestia. Hoi edira adibidez adibideak, ikuspegi erabat diskursio batetik, baina gero baita ere mobilizazio mailan, mobilizazio moduetan berrikuntzaren elementu hori sorpresa, ez horren beste berria dalako, den asmatuta dago, baina bai ikuspegi sorpresibo hori, pixkat lantzea. Eta gorriz jarri eta artekaritza, ze horrenkin nik uste laburtzen dela eta laburbiltzen dela, besteak beste liburu honen helburua, ekimen honen helburua eta mendik aurrera atorreko diren beste ekimenen helburua. Eta da, artekatzea, klabe, ikuspegi, ikusmolde, antzekoan gaudenon arteko indarrak, elkarrezagutzak eta elkarlanak. Hemen, modu batean edo bestean, biltzen da jendeak erakusten du, bueno, zein dan Euskal Herrian dago mapa independentista, oro har. Eta segurunik gutxitan elkartu gara, holako ekitaldi batean. Eta gutxitan elkartu gara gainera euskeraz, denok. Artekaritza azkenean da, deslotuak, desmobilizatuak dauden guneak, batez ere deslotuak edo desmobilizatuak, lotzeko jarduera. Artekatzeko jarduera. Katalunian hortan asmatu dute. 11.000 txiringitu daude. 11.000 perretxiko atera di handik eta hemendik. Omnium dala, Estat Katala, El Ciemen, El Besti, Azakiztun Horbakinor, Asamblea Katalunia. Eta bakoitza gustora dago bere jendearekin, bere ekimenean. Ez da kontua bat sortzea eta bat horrek antolatu ditzala beste guztiak. Ez da hori eskema. Eskema da asko sortu dira, baina ero kapazitatea dute artekatzeko, koordinatzeko eta gauza komunean egiteko. Baina beti ere autonomia errespetatuz, bakoitzaren autonomia errespetatuz. Osa, ez ezagun berriz ere iruditeri zaharra, berriz ere karri eta zan, aber, gune bat sortuko du, gune horrek antolatuko du, independentista guztien lana, mobilizazioak, ez. Horrek ez du. Usa hor, Kataluniatik ikasi behar dut. Berriz ere, eta honekin amaituko dut, 5 minutu baino gutxi, 5 minutu bat. Estatu gintzaren ideia hori importantea da batez ere koiuntura politikoari lotuta. Argi dago, eta hori onartu barra dago, gaur egungo egoera politikoan, abertzaleok, punta batetik bestera, daukagula freno de manua jarrita. Batzuk normalean jarrita daukatelako, eta beste batzuk, bueno, koiuntura kalagin duta. Baina estatu gintzaren eskema horrek, aukera ematen du, ba, bueno, azelera gailua sakatu behar bari bat, pixka bat, ba, bueno, hasi ja sakatzen. Eta igual, gauzak lantzen bari bat dira, ba, epe laburrean, freno guztiak endu, eta sakatuko da benetan azera da gailua. Baina ez da, reflexionatuta gero lortu. Da, egunerokotasunean. Lortzen esan nahi du, ba, Euskal Estatua egin daitekela, bihar diputazio batek hartzen duen erabaki batek. Edo bihar Jaurlaritzak erabakitzen bali madu, edo Beltran de Heredia esaten bali madu, hemen sobran dago Guardia Zibila eta Polizia Nazionala ze gasto izugarria da. Adierazpen horiek, oso adierazpen simpleak dira, eta gainera oso ondo enmarkatu ditu krisi ekonomikoan. Ez gu ez gaude Guardia Zibilaren kontra, eh? Ez, Guardia Zibila, Polizia Nazionala beharazkoa dira. Baina ikusi ez du ez ze gastua da, nori?
Hori esaten dio Espainiari. Ikusi zuek 500 milioiko gastua dala zuek mantentzea Guardia Zibila, lasai, guk ertzantzak hartuko du. Ertzantzak hartuko du kompetentziari. Zuek aurreztu, hasia murrizten. Diskurso hori, komunikabidetan bezperan eranen aterazana, hori irutzite estatu gintzan aste hontan egindan pausurik handia. Eta adierazpen beste batzuk besterik ez dira eta sailburu barne sailburu batek egindakoa. Horregatik, estatu gintzaren eskema horrek eskatzen digu, eta hori da seguente problema, egunero adi egotea. Egunero adi egotea. Noiz, ze keinu, ze tontakeriaren bitartez, ari naiz ni eraikitzen Euskal Estatua, eta ze tontakeriaren bitartez, ari naiz justo kontrakoa. Eta horrek arreta gehiago eskatzen du noski.